furgoi hoietan eraman dituzte Auzitegi Nazionalera gaur goizean deklaratu behar zuten 14 lagunak. Gehienak Espainiarrak dira, mafia txinatarraren dirua zuritzea leporatzen diete, bai dirua poltsetan Txinaraino eramanez edota paradisu fiskaletan eskutatuz. Goizean deklaratzen aritu diren hoien artean dauden Atxo Vidal aktore porno ezaguna eta bere arreba, Fuenlabradako zinegotzia eta Zamorako gobernu ordezkaritzan lan egiten zuen funtzionario bat, 14 guztira. Atzo deklaratu zuten 19 lagunetatik 4 kartzelara bidali zituen epaileak zuzenean. Beste 13 25 eta 50.000 euro bitarteko fidantza ezarri die kartzelan esartzeko. Eta beste 2, bata polizia, bestea Guardia Zibila, libre utzi zituen, baina datorren astean deklaratu beharko dute. Arratsaldean jarraituko dute deklarazioek. Atxilotuak 83 direnez, luzerako lana du epaileak, eta azkenerako utzi omen du mafia honen burua Gao Ping. Bere arte galeria eta Fuenlabradako poligonoan zituen lokal guztiak prezintatuta dauzka poliziak.